Valero naiz, Euskal Langile Andreak Antzinako Erregimenetik Kapitalismora liburuaren egilea. Eta oraingoan, liburua aurkeztera natorkizue. Lehenik eta behin, zergatik liburu hau, nola okurritu zitzaigun, nondik hasi zen, nondik datorri deia. Egia da liburu hau IPS-eko beka baten emaitza dela. Urte betean egin beharreko lan bat izan zen, baina pentsatutakoa baino gehiago luzatu da. Eta nik uste dut gaia bera IPS-en lanildoekin bat atorrela. IPS berrogei urte barkatu egin zituen pasan urtean, berrez bali manago. Eta IPS-ek beti landu izan du, eskaer pentsamendua, bai feminismoa, Euskal Herriko historia. Eta marko teorikoari dagokionez, IPS-en hildoa jarraitzen duen liburu bat dela esan dezakegu. Euskal Langile Andreak izenburuan bertan ikusten dugu, zapalkuntza hirukoitzaren hiru terminoak. Euskaldun garen heinean zapalduak gaude, nazio ukatu baten parte garelako. Langile garen heinean bai, gure lan indarra saltzera behartuak gaude momentu horretatik zapalkuntza pairatzen dugu, klase zapalkuntza. Eta andre edo emakume garen heinean sexu genero zapalkuntza pairatzen dugu. Eta helburuei dagokionez, esatea bai 300 urteko historia labur biltzen saiatu garela lan honekin, hau da antzinako erregimenean hasi, eta kapitalismoaren sortze eta bilakaera prozesu guztia kontatu nahi izan dugu, 70. hamarkadara arte, euskal feminismoaren sorrerara arte. Eta ikusten genuen, kriston beharra zegoela Euskal Herriko emakume langileen historia jasotzeaz. Izan ere, feminismotik bai egin dira azkenengo urteotan hainbat lan, baina oso konkretuak izan dira, bai denboran eta tokian. Hernaniko emakumeen historia, 30-etik 70-era edo ez dakit nongo herriko emakumeen historia. Baina, somatu genuen nolabait falta zala osotasunean oinarrituriko historia bat, bai Ipar Euskal Herriko, bai Euskal Herriko emakumeak gain hartuko zituena. Eta, bai prozesu osoa, nolabait prozesu oso horretan emandako zapalkuntzak, ikusitugun klabeak, barnebiltzen zuena. Eta hori izan da helburua. Oinarri bat besterik ez da, hori beti esaten dut, ez da lan bukatu bat inondik inora. Hau da, izan beharko lukeenaren hasiera bat, karpenak, hausnarketak eta abar beharrezkoak dira, liburu hau osatzeko. Eta, lehen esan dut bai, Euskal Langile Andreak zapalkuntza hirukoitzaren teorizazioan oinarritu dugula ikerketa. Eta, hemen ikusten dugu Euskal Andre Langileen zapalkuntza hirukoitzaren teorizazioa, ez? Euskal esaten dugunean, euskalduntasun sistema oso bati buruz ari gara hitz egiten, nazio gatazka, lurraldetasuna, euskara hizkuntza bera, baina euskal kultura be bai, hartzen duena. Andre esaten dugunean, edo emakume esaten dugunean, sexu genero sistema oso bati erreparatzen diogu. Bi kategoria sortu ditu sistemak, ar eta eme, eta hortik kanpo badirudi ez dagoela ezer gehiago. Eta, kategoria horretatik, diferentzia horretatik, sortu dute hierarkia oso bat, ez? Eta dominazio sistema oso bat. Eta hortik dator, sexu genero gatazka. Eta gero, langileak, ez? Lehen esan dudan modua, gure lanindarra saltzera behartuta gaude momentu horretatik, kapitalak ez digu beste aukerarik ematen. Langile klasikoak garela esan dezakegu. Eta hortik sortzen dira klase soziala, klase zapaltzailea eta klase zapaldua, langilegoa bera, eta klase borroka bera izango dela historiaren motorra. Eta, hor ditugu hiru aldagaiak, eta hortik sortzen da euskal feminismoaren teorizazioa. Hasiera batean, behar praktiko batetatik abiatu ziren emakume haiek, 70. hamarkadako emakumeetaz ari gara. Eta gitxika, korpus ideologiko oso bat osatu zuten, eta konturatu ziren, zapalkuntza hiru hauek ezin direla banandu eta ulertu behar ditugula elkarra eraginean, bata besteari eragiten diolako. Subjektua begiratzen genuenean, zer ikusi genuen, kolektibo anitza dela euskal emakumeena.
Euskal emakumeak, bueno, pues danetarik topatzen ditugu, bai, historiara begiratuta ere, bueno, pues arimarik gabekoak izan zirenak, edo santu bilakatu zirenak, bakezaleak, edo, bueno, pues gerrara joateko autua egin zutenak, bueno, pues amore eman zutenak, edo, bueno, pues eraldaketarako urratsak aurrera eraman zituztenak, andre onak kontsideratuak izan direnak, eta andre gaiztoak. Bueno, pues guzti horrekin esan nahi duena da, hori, pues badagoela nora begiratu, eredu anitzak ditugu, eta bueno, pues badago nondik ikasi eta zer aztertu. Bueno, liburuan, nik uste liburu osoan zehar, bueno, pues beste ideia importante bat jasotzen dugu beste ideia. Emakumeek beti egin dute lan. Badirudi 60. hamarkadatik aurrera hasi garela lan egiten. Eta atzera begiratzen baldin badugu, bueno, pues oso argi ikusten da, ez? Emakume langileak, langile izaera eta bueno, pues jarduera, bai fisiko, bai intelektual pillo egin izan dituztela oso gogorrak gainera. Orduan, bueno, pues mito horrekin nolabait apurtu nahiko genuke, emakume langileak beti egin dute lan, eta ez 60. hamarkadatik aurrera, bueno, pues sistemak sinestarazten digun moduan. Orduan, bueno, pues ikusten dugu, bueno, pues kolektibo anitza dela, lan edo jarduera ezberdinak burutu izan dituztela. Bueno, pues atzera begiratuta antzinako erregimen horretan, bueno, pues ikusten ditugu etxeko andreak izan direnak, baserriaren oinordetza jaso izan zutenak, bueno, pues etxeko negozioetan lan egiten zutenak, bueno, antzinako erregimenean etxeari eta familiari lotuta garatzen ziren hainbat jarduera. Eta gero, bueno, pues aurrerago, zuzendaritza ardurak hartu dituztenak, eta, bueno, pues hainbat eredu ditugu, ez? Bueno, hemen Eulalia Baituaren argazki batzuk, antzinako euskal jendarte eta mundu hori oso ondo irudikatzen dutenak, oso politak dira gainera. Bueno, pues baditugu behin ja kapitalismoa, bueno, pues garatzen hasten denean, bueno, pues ikusten dugu burgesia gune konkretu batzuetan kokatuko dela. Bizkaian, bueno, pues oso argi ikusten da, Neguri aldean kokatuko direla, Nerbioioko ibaiak, bueno, pues banatuko ditu bi alde horiek, eta, bueno, pues alde batetan langilegoa kokatuko da, eta bestean burgesia. Orduan, bueno, pues hainbat eta hainbat andre izango dira, bueno, pues burgesiarentzako lan egitera joango direnak. Bai zerbitzuan, bai seme-alabak zaintzen, inude gisa, neskame gisa. Baina, bueno, zerbitzuetatik aparte, bueno, ikusten dugu industrializazioan ere bai, bueno, pues industria jardueretan ere sartuko direla. Kate langileak tokatuko ditugu, batez ere elikagaiak, eta, bueno, pues errebesia behar zuten bueno, pues lan horiek egiten. Enplegatuak, administrariak, bueno, pues 20. mendetik aurrera, estatuaren egitura, bueno, pues osatzen eta zabaltzen denean. Dendetan ikusiko ditugu, fabriketan ikusiko ditugu, bueno, pues begiratzen dugun tokira begiratuta, bueno, pues emakumeak ikusiko ditugu, emakume langileak. Bueno, hemen beste argazki batzuk, bai, zerbitzu emakumeak dira hauek, bueno, pues burgesiaren seme-alabak zaintzen. Haien seme-alabak haien herrian utzi, pues beste senitartekoren batekin, eta bueno, pues alde egin, bueno, pues bizimodua aurrera atera alizateko besteen seme-alabak ere zerbitzuko argazki bada. Eta hauek dira Santutxuko tabakalera fabrikako langileak. Bueno, ikusten ditugu hor erdian, bueno, pues patronoak edo jefeak daude, eta beste guztiak, bueno, pues emakumeak izango dira. Gainera, bueno, pues oso kolektibo potentea izango da, 20. mendearen hasieran grebak burutuko dituzte, bueno, greba batetan uste dut enkargatua leihotik bera bota behar izan zuela bere burua, orkatik apurtu, eta bueno, pues ikusten da, bueno, pues kolektibo nahiko bueno, pues potenteak izan zirela, ez? Eta oso emakume, bueno, pues nortasun handiko emakumeak. Eta gero, bueno, hori bai antzinako erregimenean eta bai gaur egun ikusten duguna da emakumeak burutu dituzten jarduerak beti daudela bizitzaren zikloari lotuta. Bai jaiotzarekin, garapen hezitze prozesu horrekin, eta bai heriotzarekin lotuta. Antzinako erregimenean, eta gero ikusiko dugu bai kapitalismoak, bueno, pues, horrekin jarraituko duela. Ikusiko ditugu amak, emaginak, inudeak, zaindariak, erizainak. Hau da, osasuna zaintzeaz eta bizitza zaintzeaz arduratuko diren lanak izango dira askotan maistrak, hezitzaileak, batez ere txikitxoekin. Orduan, bueno, pues, hor kokatuko dituzte andreak bueno, pues, gehien bat, bai antzinako regimenean eta bai kapitalismoan. Bai.
Hau da, bueno, pues eso, lokoetxeko maternidad etxea, horre, bueno, pues, erditzen zituzten umeak, eta alboan zegoen espositos. Hor usten zituzten ume abandonatuak, eta, bueno, pues, azken finean, bueno, pues, hor ikusten ditugu, hainbat handara ume horiei, bueno, pues, elikagaiak ematen, umeak zaintzen, eta barre, eta bar. Eta gero, bueno, pues, jendartetik baztertuenak bizi izan direnak aipatu behar ditugu, betiko lez, bueno, pues, hor ikusten dugu, bai, prostitutak, bueno, hasieran, bueno, pues, orgin deiturikoak izan zirenak, belagileak, guzti horrek kriminalizatuak izango dira. Eta gero ja, bueno, pues, beranduago ikusiko ditugu, bueno, pues, ama bakarrak, bueno, pues, estereotipoei eusten ez zioten eredu guzti horiek, bueno, pues, nolabait baztertuak izango dira. Eta piramidearen behekaldean, bueno, pues, apalkuntzarik handiena pairatzen, bueno, pues, nik uste dute prostitutak kokatuko denituzkela. Esan dut, liburu osoan dagoen ideia beti egin du lan, eta jarduera oso gogorretan. Adibide bera jartzen du beti, baina nik uste dut oso esanguratsua dela. Zirgariak Bilboko itsasadarretik zehar itsasoak soka batekin arrastaka eramaten zituzten. Eta garai horretan hitz egiten ari gara 19. mendearen bukaeran. Garai horretan ja burgesiaren amatasun eredua, bueno, pues, nolabait jendartean zabaltzen hasi zen momentu horretan, bueno, pues, kriston kontradikzioa sortzen zuen errealitatea, eta, bueno, pues, esarri nahi zuten ideal burges, bueno, pues, non emakumeak, bueno, pues, finak, ahulak eta etxeari loturikoak ginen. Orduan, bueno, pues, horrek ez zeukan zerikusirik hemen ikusten zen horrekin, eta horrek kriston talkak suposatu izan zuen. Eta ikusten dugu batez ere, kanpotik datozenean, bueno, pues, kazetariak edo, bueno, pues, beste pertsonai batzuk, nora hitz egiten dute, bueno, pues, lan hori buruz, animalien lana dela esaten zuten, eta nor eta emakumeek egindakoa. Orduan, bueno, pues, horrek oso ondo adierazten du, inposatu nahi zen eredu berri hori, bueno, pues, ez zukala realitatearekin, bueno, pues, zerikusi handirik. Orduan, bueno, pues, bai ikusten dugu iraute ekonomikoan, bueno, kriston ekarpena egin zutela ezinbestekoa. Bai kultura eta ideologia esparruetan, mundu ikuskeran, bueno, pues, religioan, ideietan, zientzian, euskal kulturaren bueno, pues, mantentze horretan, esan dezakegu handi batean euskara gaur egun bizirik dagoela, bueno, pues, emakume haien bueno, pues, inguruan, etxeetan, bueno, pues, bizirik mantendu izan zutelako. Eta gero, bueno, pues, eguneroko bizitzan, bizirautea ja berez iraultzailea delako. Eta, bueno, pues, hemen emakume langile eredu ezberdinak, batzuk kostaldekoak, beste batzuk, bueno, pues, tailerretan jostunak izango dira, bueno, pues, badaukagu nora begiratu, eta bueno, pues, non jarri arreta, ez? Eta gero, bueno, pues, ikusten duguna da, beti emakume burutu izan ditugun lanak, eta historikoki ere, balorazio sozioekonomiko desberdinak izan dutela. Beti kaskarragoa, beti gizonezkoen azpitik. Eta horrek nolabait, bueno, pues, jendartean daukagun balorazioa eta estatusa eta botere maila ere, bueno, pues, baldintzatzen du, ez, azken finean. Lehen esan dut, langile izaera bera ukatu egin zaigu askotan. Eta horren adibide dira, bueno, beste hainbat adibide ditugu, baina nik uste dut oso esanguratsua dela errolden kontua. 19. mendean zehar, errolda jasotzen zirenean, ofizioaren kasillatxoan, oraindik emakumeentzako, bueno, pues, ofizioa jasotzen ziren. Jostuna bazen, jostuna gisa klasifikatua izango zen, labradora edo dena delakoa. Ikusten da, belaunaldi batetik bestera, ebatzi zutela, bueno, pues, gu ez ginela langileak. Gu beste lan batzuetan egin beharko genukela lan. Orduan, bueno, pues, erroldetan ere ikusten dugu, kategoria horretan, ofizioaren kasillatxoan, bueno, pues, zelan klasifikatzen hasiko diren tareas propias de su sexo edo su sexo moduan. Orduan, hor oso argi uzten dute, guk ja ez daukagula langile izaerarik, lan izaera berak kendu diote guk egindako jarduera guzti horiei, etxeko jarduerei, eta, bueno, pues, sortze, aste eta este prozesu guzti hori. Eta gu hemetik aurrera, pues, egiten ditugu las tareas propias que nos han asignado para nuestro sexo. Orduan, bueno, pues, hori da, gure lan izaera izkutatzeko beste saiakera bat. Eta saiakera bat bestearen atzetik emango dira. Eta bueno, pues, norabaiteko arrakasta izango dute, bai. Antzinako erregimena hori izan zen gure beste zalantza bat, ez? Osea, ez dugu inondik inora idealizatu nahi antzinako euskal jendarte hori. Patriarkatua kapitalismoa baino zaharragoa da. Nik uste dute sistema zapaltzailerik zaharrenetarikoa izango dela.
Baina, bueno, nolabait kapitalismoak egingo duena da negozioa biribildu. Zapalkuntzari nolabaiteko forma eman eta zapalkuntza hori errotu. Guzti hori zertarako, azkenean kapitalismoaren tresna, akumulazio tresnarik importantena gainbalioa izango da. Langileei osten diguten gainbalio hori. Orduan, lan, soldatapeko lana asmatuko da, ezinbestekoa izango delako gainbalio ateratzeko. Eta, jendarte osora zabalduko den sistema sozioekonomiko berri bat martxan jarriko dute, gitxika, ezarri egingo dutena. Eta hor, merkatuaren logika, diruaren logika, eta beste parametro batzuetan funtzionatzen hasiko da jendea. Guzti hori, kapitalaren mesedetan. Orduan, kapitalak oso argi ikusi zuen, dikotomia batetan oinarritu behar zuela bere produkzio sistema. Alde batetik, lan kontsiderazioa daukaten lan guzti horiek gizonezkoei egokitu zitzaizkienak, eta beste alde batetik, ez lan deritzogun jarduera guzti horiek emakumezkoei egokitu zitzaizkigunak. Orduan, dikotomia hori gabe, kapitala badaki ezin duela aurrera jarraitu. De hecho, ikusten dugu 19. mendean zehar emakumeak hasieran sartuko direla lan merkatu ofizialean, baina kapitalak ebatzi zuela askoz etekin gehiago ateratzen zuela emakume horiek merkatutik kanpo aterata, soldata familiarra esarriz, eta emakumeei haien etxeko andrearen rola esarriz. Orduan, ikusiko dugu kapitala dikotomia horretan oinarrituko duela bere zapalkuntza, horrela etekin gehiago ateratzen zuelako, eta bizitzeko beharrezkoak ditugu etxean egiten diren lanak horiek gabe, ezin dugulako aurrera jarraitu. Eta, egoera horren aurrean, emakumeek erresistentzia ikaragarria erakutsi zuten, garaiaren arabera, forma ezberdinez eta borroka molde ezberdinez, baina, erresistentzia hor dago, bai? Hasiera batean, soldatapeko lanean jarduan izateko, eta gero ja beranduago, haien autonomia propioa eta askatasunaren alde borrokatzeko. Orduan, ikusten dugu zelan kapitalak lehen etxean egiten ziren, bai sortze eta birsortze lan guztiak. Etxean ezten ziren seme-alabak, etxean ekoizten ziren hortuak baratzeak, edo dena delakoa, baserri barruan egiten ziren lan guzti horiek. Kapitalak egingo duena da, produkzio lan guzti hori aterako dute fabrikara. Orduan, leku fisikoa berez apurtu egingo da. Eta horrek ekarriko ditu, hainbat zailtasun etxeko lanak aurrera atera alizateko. Orduan, sistemak berak ebatzi zuen, Andrei Zegozkien zereginak izango zirela hemetik aurrera. Eta gainera, inolako balio ekonomikorik gabe, horrek suposatzen duenarekin. Eta ez bakarrik kapitalak, ikusten baldin badugu, antzinako estamentuak ere bat egin zuten, erabaki horrekin, bai, estamentu religiosoak, bai, ilustrazioarekin batera etorriko den zientzia ofizial hori, bai legeak, usadioek, hezkuntza, edabideek, hau da, arrakalarik gabeko erabaki bat izan zen, danok etorri ziren ados, gure tokia etxean kokatzeko momentu horretan. Eta, nik uste dute irudi honek oso ondo definitzen duela kapitalismoaren dikotomia horren beharra. Atzekaldean ikusten dugu, fabrika, ez? Hau da, ekonomia zirkularra esan dezakegu, ez? Alde batetik sartzen dira fabrikara langileak, fabrikatik leher egin ateratzen dira, haien lanaldiaren ostean, eta etxeko beste kate horretan behar dituzten zaintza lanak, elikatze lanak, behar afektibo, sexualak, eta abar, hartzen dituzte, gero, hurrengo egunean, berriztaturik fabrikara bueltatu alizateko eta gizon produktiboak izan alizateko. Duguna da, hau da kapitalismoaren sistemak errotu eta zabalduko duen dikotomia bat, baina danok etorriko zirela bat horrekin. Alde batetik, ikusten dugu senarrak edo etxekoek, kanpoa langile dira, baina hori Engelsek esaten zuen, ez? Etxean, langile Andrea da eta burgesa. Oso argi dago. Kanpoan langile izan da, zapalkuntzak bairatuko dituzte, baina gero etxean jaunda jabe izango dira, ez? Eta, esan dezakegu nolabait, musutruk eskuratuko dituztela, etxetik kanpo ordaindu beharko dituzketen zerbitzu guzti horiek, ez? Janari bat menu del dia jaten baduzu, ordaindu behar duzu, edo arropa lisatzera ez dakin nora eramaten baduzu, ordaindu behar duzu.
Orduan, alde batetik, etxekoek musutruk eskuratzen zituzten lan guzti horiek, eta kapitalistek ere, zerbitzu horiek merkatuan jarri ez izatearen diru hori aurrezten zuten, ez nolabait. Nik ez baditut nagusientzako egoitzak egin behar, haurtzaindegiak eta jantoki publikoak egin behar, guzti hori aurrezten dut, ez? Eta gaibalioa, nolabait handiagoa da. Eta gero, ikusten ditugu kartel ezberdinak, batzuk Frantzia aldekoak dira, beste batzuk Espainia aldekoak, batzuk eskuin alderdikoak, beste batzuk hemen zenetekoa ekarri dut, eskerra alderdikoa, alderdi anarkistakoa. Baina ikusten duguna zera da, emakumeak beti kokatzen dituztela, zenitartean familiaren erantzunkizunaren horretan, ez? Eta bai, inkluso hori, esker alderdiak, ikusten dugu, vuestra familia da constituyen todos los luchadores de la libertad, da, familia handiari egiten diote dei, ez? Emakumeak dira familia txikiaren eta handiaren zaintzaile. Eta gero, hemen behan, ikusten dugu, el voto femenino destruye a la familia edo la cosa esa. Orduan, kapitalak negozioa biltzen duela esaten dudanean, ikusten dugu, azkenean etxeko lanari ordaintzen zion soldata aurrezten zuen, alde batetik, eta beste alde batetik, beharrezko zerbitzuak ez zituen sortzen. Eta azkenean, hau ikusita, normaltzat hartu dezakegu, sistemak berak, etxeko lanen balioa izkutatzearen behar hori. Azkenean hortik ateratzen bai du etekin handiena. Orduan, beharra dauka hori izkutatzeko. Eta nolabait, gure zapalkuntza maitasunez mozorrotu. Zelan ez ditut nik nire semea alaba zainduko, asko maite ditut. Zelan ez dut egingo afaria, ez dakit zein idearentzako, nire zen idea da. Eta horrekin aurrera egin dute. Eta, Andreen lana isilean gorde dela, eta ez lantzat hartua izan dena, nik uste dut liburu osoan zer dagoen ideia dela, baina, karo, zer gertatzen da? Merkatutik kanporatzen dituzten momentu horretan, Andreak etxera joango dira, Andre langileak behar izan bat izango dute. Eta dirua, nola edo ala, atera beharko dute. Zer egiten dute? Merkatu beltzera joko dute. Eta badakigu, merkatu beltzean zenolako lan baldintzak eta zenolako egoerak pairatu izan zituzten eta dituzte gaur egun ere merkatu beltzean dabiltzaten Andre guzti horiek. Soldata basuak, prekarietatea, sexu jasarpena eta beste hainbat adibide jarri ditugu, ez? Eta gero, nik uste dut argazkiak oso ondo adierazten dutela, bata mende hasierakoa eta bestea mende bukaerakoa, 20. mendekoak biak. Badirudi bateri koloreak kendu dio dela eta argazki bera dela. Baina ez. Pasatu dira, 70 urte. Ikusten dugu, kapitalak zapalkuntza bere horretan mantentzeko formak aldatuko dituela, baina gauzak ez direla horren beste aldatu. Batez ere, jarduera batzuetan, ez? Hemen ikusten dugu, antxoa garbitzaileak. Hemen, erizain lanak batuz dutela gerren artekoa, eta bestea bere mende bukaerakoa, ez? Formak aldatzen dira, teknologiak aldatzen dira, baina, lana bere horretan jarraituko du. Eta gero, lan merkatura sartzen garen heinean, lan merkatu ofizialera, ikusten duguna da, guri dagozkigun lanak egitera sartuko garela. Hau da, lanpostu feminizatuetan kokatu egingo gaituztela. Etxeko lanaren jarraipena diren lan guzti horietan. Orduan, ikusiko ditugu erizainak, ikusiko ditugu hezitzaileak, maistrak, eta, etxean egiten diren lan guzti horren, isla bat, baina soldatapean izango litzateke. Orduan, hor ere ikusten dugu lan baldintzak azkarrenetan, lan egingo dutela, eta lanposturik prekarionetan. Ze lan guzti horiek, valorazio sozioekonomiko, piramidearen bekaldean kokatzen direla, esan dezakegu. Eta, sistemak berak bazterkeria hori iraunarazten du, birsortze prozesu horretan, birsortze horretan, ez da bakarrik lan indarra birsortzea, baizik eta, sistema osoak baditu mekanismoak, birsortze, sistema bera birsortzeko, heziketaren bitartez, hezkuntzaren bitartez, komunikabideen bitartez, eta, badakigu, zeintzuk diren, Orduan, debaluazio sozioekonomikoa ukaezina den momentu horretatik, ikusten dugu gaur egun ere, emakumeak oztopoak ditugula, hainbat jarduera betetzeko, beirazko zapaia hor dago, eta oso argia da, eta ikusten dugu gaur egun jardunaldi bikoitza, iaia emakume guztien egunerokotasunean txertatuta dagoela,
gizonezkoen botere sare itxiak bere horretan jarraitzen dutela, bai mundu ekonomikoan, baina mundu sozialean be bai. Eta gero, bueno, pues, amatasunaren arriskuak, dakarren guzti hori, ez? Azkenean gure bizitza laboralean eta ekonomian eta jendartean beran, bueno, pues, nolabait eragina duena. Eta, bueno, pues, lehen aipatu dudana, lanpostuen feminizazioa oso argia da. Eta ikusten dugu feminizatzen diren heinean, gainera, lanpostu horiek debaluatu egingo direla. Adibidez, lehen medikua zen herriko eminentzia bat. Gaur egun emakumeak medikuak daude, eta ja ez dira horren eminentzia. Orduan, batez ere, oposaketen bitartez sarrera lortu izan duten emakumeen lanpostu guzti horiek ikusten dugu, ja ez daukatela valorazio sozioekonomiko berdina emakumeak burutzen dituztelako. Bukatzeko, badirudi zapalkuntza besterik ez dugula jaso, zapalkuntzaren aurrean, emakumeek aurre egin izan diote, hainbat estrategia jarri dituzte martxan, eta ikusten da gaur egun lortu duguna, gaur egun egoera ez da egoera ideal bat, baina aurrera pausuak eman dira, gure aurrekoen borrokei esker izan dela, eta ikusten dugu hainbat esparrutan, autonomia ekonomikoaren alde, sufragioaren alde igual, neurri txikiago batetan, bizi baldintza duinen alde, bizirautearen alde azken finean, hori ja, ez da gitxi, harreman parekideen alde, eta euskal eta jendartea beraren askatasunaren alde. Orduan, ni gustatzen zaigu bukatzea horrekin, behintzat ikusteko, dana ez dela zapalkuntza, baizik eta zapalkuntza horri aurre egin izan diotela, ez nolabait. Kontinuitatea, jarraikortasuna adierazten duen ideia izan zirelako gara eta garelako izango dira. Orduan, hau zen nire lana, espero gustoko izatea. Eta eskerrik asko.